Se silenzia, vai. Gabon. Ok, Gabón. Oi, mai. Ah. Oi, ek. Zaten jok. Smooth. Mentxe, ondo, ondo, ondo. Egun usia, No. baina... Lortu, lortu, bau, edana konektatzi, ez Hore, da. hore. Zuk Baina... seguro, ni baino egun gogorra bogarraro baukio zula, ez? Bueno, berez ez gogorra izan dalako, baina egiz izan dalako Twitcheko erdi baneo honen asuntu ginda, Ya. bizke, bai. Bizke, bai, celebre, bai. Ze, bueno, hori igual batzuk ez dira jakingo ikusten nahi dina, baina bueno, Twitchen mom, ezketzea ez da ze pasau da noen di, egiz izan. Ez diat ulertzen. Ya, Baina, bueno. bueno, horreatik gatsa Va horiek. a pasar jaku, ¿es? Así que Bueno, horrekin ya. famoso, famoso, eh. Famoso para ondi ya viene. Ya, Ja, baina horreatik erraruen nio zela pertsona bat hori pasatzie, ya, baina, ya. bueno, Bueno. horreatik egatxu zuzeneko hau YouTube-en etxen. Eta, bueno, espero eat txatin dare jendi pixket moikola. De hecho, momentu ze Cristian Rodríguez de Kaixo Alex, esatei. Eta, bagin Bueno, zein, eh? cuadri... Nada, Seguro. Cuadri... Ya sigo ya cuadri. Voy a correr un sacho que se ha tenido, seguro. Vamos, Cristian. hau dixo aldetik da ze moduz, ondo aitze urte peina, dana ondo, bai ez, iso errazio zehose, jetxio errazio zehose, bai uste, edo zer, gauze, uste usten nien esaldik ustela. Da, bueno, txakiat, noiz baita ikusi eken gitarrizketan bat, edo bak eken pixkat asuntu nola jutean. Bai. Bai. Ba, noiz benka ikusi jan ditut, holan, osorik eta ez. Ulertzeko, Zatika bai, ulertzeko, eh. batzuk ikusi ditut, holan, sartu, bai, bueno. Igual sartu pixkat ikusi, gero indala, nola egun hau gerturatzen zi joian bai, ba, pixkat sartu naiz ikustera, ez. Jende ezberdina, na, askotan, hori, ba, jende ezberdina zautzeko esne bana, ze, igual, elkarrizketatu dituzun asko idea ipez intzu dian. Beste batzuk ba, bistaz bai, edo izena entzun da, edo gero gualtaldia irakurrita, ostia, non jodaz. Ja. Olakoa, baina bai, pixkat, pixkat ez dut. Dituzun galderen ez naiz gogoratzen, ez dakit Hobe. beti berdinak edo ingo dituzun edo ez. Baina bai, estiloa eta formatua ez dut bai. Vale. Ez hobe ez dateaz, nahi gexena gustatzen zitekena formatu ondatik de pixket, hori naturaltasun minimo bat lortzie, ez zizetik dana oso kuadrikula, hau, bai egisek, formatu askotan ikusi baldimak pixket errepikako horrekin normala, ez, askotan hori galderak asko errepika horiek juk, eta erantzun asko ere batzutan antzeku gizen hori dituk. Baina, naturaltasun hori nire ustez de importantena. Eta, bueno, Bai, hobeto, hobeto. esan dek, Erreixagoa gainera. oidek, esan de hori, jende berrixe eta zautu ekela eta zea, orduan, bueno, leleo galderio lehenengo zea, pixket eure buru aurkeztu izak, nundik atorren, zertan abilen, gitarrin zenbat denbora abilen, eukne, kontatzen nahi eguena. Vale. Bueno, ba, ni Alex Arteaga naiz. 25 urteko tipo bat, bergarakua. Eta momentu hontan brigadeloko taldeko bi gitarristetako bat naiz. Eta, bueno, gitarria joten beti, bo, askotan, saiatu naiz kalkulatzen gutxi gora bera noiz hasi nitzan, ba, modu jarrai batian edo benetan noiz engantxa honitzen. Eta ez daukat fetxia oso oso, oza, bo, urtia ez daukat oso oso seguru. Nik uste dut basala, zango nuke DBH bi inguruan edo ortizarri izango zala, engantxa honitzen momentu hori, ez? Egisa esan, gitarria beti eukidot presente nire inguruan, egunerokotasunean, familixan geixen eman nahi otesan, ze nire arrebiak adibidez, ba, betian hijo izan dago gitarra hori klasikoa espainola ikasten zeban, gero nire lehengusu bat ebe beti eukiditzu li elektrika edo kizan ditzu etxian, eta orduan, beti ba neukan, osea, ez neukan eskuetan, baina beti gertu zegoan gitarria. Eta, ba, hoxen hasi nintzen gutxi gora bera, ez dakit, jetxian behik neban, ba, arrebia musika egin daba zebiela, gero gainera baga familia musika asko asko entzuten dauna. Orduan, ez dakit, musika, igual ez da izan oso modu zuzenian hasierako urtietan, baina beti egon da presente, ez? Eta gitarra joten gutxi gora bera, hasi nintzen, hola, geixen bat pikia gatik, gogoratzen naizen nire arrebiak esostan lagatzen bere gitarria hartzen, orduan nik aprobetsatzen eban, berak DBH-en zegoanean itxezituen bi egun intensiboa, goizeko behatzitatik iruretara. Eta nik nola gazte joan nintzen, ba, eguardian etxera joaten nintzen bazkaltzera, orduan,
bera intensiboko asteazken da ostiral horre egun horretan, aprobetsatzen ari bere gitarria lapurtzeko eta batutan aporteko bakarrik, eh? Bueno, mitiko haitzeko, Smoke on the Water eta olakoa joteko. Eta poliki bolikara hasi nintzen, eta gero ja salto hine ban, ba, ikusi nabane guai zegoala, pistakit probatzia nahi nebala, eta olako egun baten joan nintzen nire guzuan, eta esan nintzen, jo, primo, ez da izan, gitarria eta bestia, eta lagazotan bere elektrikia, amplifika hori gabe zezebez. Eta hortxe hasi nintzen pixka saltzea, zen gero hori ja desente galtzen naiz, ez dakit gitarra aura huelta unotzen, uste dut, gero batzu huelta gabixeu, primo. Eta... Gero zineban ere... Ezen. Ez, barren... Ez barren dozuta, segura. Ba, ezin ba, egon dela amar urte gitarri utzi baldin mazian, da hondi izi baldin mazio buelta, guztia ja ez duna faltan botako, ez? Gero buelta okon otzala. Baina gero, eta gero ba, hola, momentu baten jai zinebanen amplixa ebera lagazostan, ampli marxial txiki bat, hola etxekua, eta gero ja... Ja bero turintzen da nahi neban eri gustatzekaten gitarra bat, bueno, vistas, eh? Ondio teknika, bo, tekniko, teknicismo aletik puta ideik ez neukan. Eta ero zineban ere diru pixkatxo bat ola aurrezten ez, gura zuen pagatik eta olan, ba, laro gaita marreuroko mitiko Harley Benton bat. Eta horrekin, ba, venga, eta alako baten suerta usan, ba, gaur egune, ba, nire taldeki dian beste gitarristia Mikel, be, antzera, osea, garai berdinen hasi ginen, ez, arrazoi igual ezberdinen gatik. Eta bera beroz izan Harley Benton bat, kesi amplifikadore bat zeukan bere lenguzinan lagun batena, gero kuadrillako batek salto inzeban bere lenguzuak zeukala bateria, baterixa bat, gero kuadrillako beste lagun batek bere garajean algin julen saia, eta bueno, pues, lehenengo gauzatxoa gara gibili ginen itzen, han, ez egiten ginen menbergarako garaje batzutan, lau tema zeuzko, lau tema zekigun, lanak ebertsinoak, obviamente, eta hori ditzen ginen, Citroen C2 baten artian, da baterixia kuat baten plastiko batekin tapauta eta hola. Da, ba, bueno, ez da, beti azteiz, non batxetik, ez? Bai, osea, oso momentu guapu hasien, eh? Osea, mikrofonua zeukone, rollo Sing Starreko mikrofono bat, lampara batera pegauta, pelokin, eta holako, bai. Bajua, bajista de baseuan, itxezan, bo, gitarra elektrikoa bat egin fatajakon lau soka, eta nola esek igun aldatzen, basa ginen, pues bajo. Eta hola, gaur egun arte. Earki. Ben, esate, Ibai Murgiak, gogorralde, xarratzen dut gorentziak. Eta bueno, Apai, handi bai. Txatien da biltzen da noi, gabon zu behira, Cristian, Iban, Julen, Manu, Ander, el quinto contenedor, imaginatzea da Andoni izango gela, gabon da noi, gabon. Hombre, klar, etxak eta deken pixket YouTube-etik Twitch-eago, Twitch-etik YouTube-eago kanbizu bat, baina momentu enten ustea dauzkibula, berro, ostia, berro gehieta bat pertsona, guri behira. Zifra politi ditu, Eskerrik asko nire kanala zelo batzea tortzeatik. Ondo. Ba, bueno, a ver, normalik, nik hori, lau zatitan bezala banatzeiat elkarrizketa hauen zea. Eta, bueno, azkenin batzuten iguel gai baten edo atal baten gehiago zea lutzatzea txuk beste batzuten beste baten. Hori eguk sobre la marcha ez kortau, esan nahi, ik gauze kontatze baldin mauzke eta kontau nahi baldin batzuk lasai bota eta inungo problemei be. Eta hori, beti gazten hau pixkat... Nola, ez horretzak ondo bat juk. Estela zuk esan da neri moztu, gu ez gazko esautzen, baina txatian daren batzuk segure esautu kostela eta azte manai... Baina, hori, atzo esanian bezala, baina, bueno, hori ondozio, bestela ni... Askotan... Gustora garen zen. Hori, askotan etzitek pasau, baina baino behin pasau esentiten neugola erdi tiraka eta ber galderan erantzune, ez da, horire... Este ideala. Ba, bueno, leheleo galdera hola pixket politiego getxen eda etxeatenetako bat. Brigada eloko zer dek, diktadura bat ala demokrazia bat. Galdera ona. Segunetan harrapatzen doztasun, esango notzun gauza, bat edo bestia. Vale. Esango notzun, ba, hor da, diktadura bada, eta bihar esango notzun, ba, ez, demokrazia bada. Demokrazia bada, brigada eloko demokrazia bada.
Baina nik beti izan dut, ez, hasieratik, bueno, hasieratik, ja pixkat talde bat zer dan kontziente naizen momentu horretatik, beti esan dut hasiera horretatik, Brigade Loko keuki dugun gauza onena edo behintzat neri geixen aportau dostana da gu bosga, eta bi gitarrista Mikel Nikarako dela eta baterizia Manes, adin berdinekoa ga, 25 urte ditugu momentu honetan. Eta bezlarixa eta bajistia, Lander eta Oier sarraua di, ez? Bai. Orduan, ere badauke esperientzia hori, ez? Badauke, ja, motxilia pixka beteta, ba, roi honek zera funtzionatzen da ben, badauke lehen aktibua hau zeuan lehen estena esango dugu, bueno, aktibua hau talde gehiago zeren, edo indar gehiago zeukan, bueno, batzuk horan ikusten dabe, nire zalantza dauzkat, bueno, zalantzak, alde batzutatik ikusten dola mestatzutatik ez, baina, bueno, esatia nahi nebana. Eren esperientzia hori, ez, eta benetan badakixena zerk merezi da den, nundik tira egin behar dan, momentu datutan jarri behar bada serio, serio jarri behar da, hankak lurrian eukitzenko nesesidade edo import, garrantzia hori markatzen dutzu, ez? Eta esaten dana. Eta gero guk, ba, gaztio hauok, badauko ilusin hori, ez? Ze geixen ontzat, bueno, beste irur ontzat, bai izan da gure lehenengo taldia. Osea, bueno, euki ditugu gure gauzatxuak, talde akustiko bat eukina nipe bai Mikelekin, gero beste talde txoaten joanea, baina benetan talde hau, bat hau izan da lehenengoa, ez? Orduan, eren esperientzia eta ja pixkate kurtiduta zeren hori eta gure ez dakit, gure eskankintasuna, baina motivazio, osea, sako hori zeukouna, kriston engranaje guapo egin dabe, ez? Eta horrek eraman dau, taldia oso horro dauta jutera, ez? Egisa da, diktadura toke bat eukile ikela, ba, geixen bat eurei begira, ez? Ba, guagual zetotu lako, a ber, ales, tio, ez, porque ez da izer. Eta zua zieran igual, incluso moskea huitzen za, ez? Bueno, lagunekin azkenian, ja. Da, no, todo es feliz. Baina guai dago, osea, gero konturatzen zen denbora pasatzen danean, hostias, tio, eskarra soia zeuken, ez? Eta, bueno, gero badago jendia, ba, guagual taletik tira geixe huitzen da bela, modu batian edo bestian, ez? Baina demokrazia pura dura. Batutan diktadura, egun segun bakoitza segun daukan, ez? Baina bai. Demokrazia, bai, bai, demokrazia. Vale, vale. Eta hori, bai. Igual pixkat, aipatzen ari izena, igual gehiago dek aspektu, entre comillas, administratibo barra funtzionalidade alde batetik, baina ni pixkat baita galdera hau bideratzeiat kompozizio aldetik. Man, komposatzeako orduan, nola funtzionatzeik. Ziok, lokalin, danon artin sortzete uste kantak idea batetik, ala ja, pertsona batek, normalin gitarristak izete gatiuk, ekartzeik kanta bat, idea bat oso, oso desarrollaute, eta ja, hori hau gola dek, eta honek gola izen berdik. Eta, esplikatzen alaien lauken. Bai, ez? Bai. Osea, gehiago bat sorkuntza planak, ez? Eza, digamos, lo musikal taldekua, ez? Oidek. Zela doian. Oidek. Fanik hasieran ensaiatzen da zikin anean, zan gauza bat, ez nebana asko pentsatzen, ez? Ez dakit, porque azkenean ez duzunean inoizina besti bat, claro. O sea, ez dakit, formula sekreta hori ez dakizu zela dan, ez? Baina Brigade Lokon komposizio, bo, komposatzeko modua edo, beti izaten da, ez? Lehenengo letria edo lehenengo musikia, ez? Orduan egisa, taldian pixu musikalki, geixema gitarretara eta begira, ni baino beste Mikeleke pixu edo ez dakit. Errestasuna ondixo badauka, asko zobia da, sortzeko momentuan. Orduan bai, bera da, esaten dutena nik netzako virtuoso bada, beti izan dut. Eta bera dauka horre pixua ondixa, ez? Eta gero hierreke bajistiape bai, oso komposatzaile onak iruditzakataz ez dakit. Ondo ulertzen dira, eta eurek euki dute bai ez dakit pixua edo baita iraman dute batuta hori eurek, ez? Musika aldetik, gero zeladan Brigade Lokon komposizio bat, ba, batzutan da ba, Mikelek bialtzen daben audio bat neri eta Oierri, edo taldera bialtzen dau, edo Oierrek bialtzen dau, jode, daukan letra bat, egoa, musikia jarri behar dotzau. Eta zentzu horretan bai dauk egual pixu gehiago, ez? Baina gero bai, nik uste oso ondo funtzionatzen dula, batera jartzen gan momentu horretan, ez? Igual, bai egon dia momentuak ensaia dutela aparte, soin adibidez, sototani egon gara azkenengo egun hauetan super engantxauta aplikazio batera horra iPhoneak eda dukena, GarageBand, deskurri du golako tarjeta sonido bat, hartu dutura bateri zia, pimpa, bera bakarrik,
eta hortik ibiltzen gabiltzen be bai, ez? Baina gero bosto jartzen ganean ez dakit oso ondo funtzionatzen du. Eta hori leixen bat bigarren diskoan oso garbi ikusi izan, ez? Nik uste dute ja bakoitzak ikusi zebala bere konposatzeko momentutan zein izan bere lekua, ez? Nik beintzat hola sentitu izan eban. Ikustenean bai Mikelen eta Oierren aletik musikalki baserela ez dakit beste nivel bat izango da, edo beste errestasun batekin itzen zeben edo baseuken gaitasun hori, ez? Eta bestion lana basan, ba, hori etortzen zanean, ba, gu bertan txertatzia, ez, askotan ere esan da, jo, hemen guai ongo zan gitarria palmutin batekin, edo guai ongo zan hemen suixiltzia, berandu sartzia, kontrara joatia, hemen baterixia igual txasto nahi doble, eta pixkat hori, ez, igual, abestixo igual hola bukatuko, geixen bat guia parte hartzen ginen hartzen dugu holan, eh? Baina notut esan, askotan dago Soton riff bat, Mikelen riff bat eta estribillua, eta beste atzutan etorri izan jau gual edo Jer edo Lander letra batekin da fra, eta horri musiki ipini. Edo beste askotan be lagunekin josko letra asko, adibidez, no, bueno, bergarako lagun batzu, nahi arrebia behin izan dozku letra batzu, bai. Orduan komposizinua geixen bat orokorrian holan da, orokorrian da holan. Ereke bai egu eramantzen oiz behinka batuta bezalako hori, eta bestiok saiatu ga, pues, jo, ba, hau guztau jau, hau ez, ni hola sartuko dut, ba, koru behin holan, hola bestu, baterixia, o baterixia esplikatzea gau gauzak, tutupa, baina... baina bai, gutxi gora bera hola funtzionatzen dugu. Ba, oini, tutupa, papa, da bero berak ulertzia duka. Baina bai, ez dakit, igual bai, azken aldizian, bai, igual bai egon diela presente, ez? Lehen hau letrak musika baino. Vale. Baina lehen base guan, ez dakit, hori igual be epokak di, ez dakit, igual... ez dakit, etortzak atzu burura solo bat izez, bua, bai ala bai, solo hau sartu inbiota besti baten, ez dakit, ojo, que zein dota zirako riff bat, edo gaukat base bat, que flipas, kantatzeko, ba, ez dakit, jala seixaua da, gero pentauta bat estribillua, edo igual, jo, que se, daukazu nahoti daztia sobre el puto coronavirus, eta idaztitzen dozu, edo nahoti daztia, ez dakit, kabe letra bat gai honen inguruan, porque estoy de bajón, edo... o estoy de subidón, está aquí se la esan, eta nintzen dozu du. Baina azken alizan bai, igual egon diela hor letrak igual batzutan presentia, o bai, daneti pixkat. Izan da pixkat maz mix, ezken nik uste dut, ezken ez disko batetik bestera, bez. Besti batetik bestera aldatu lehiki una barbaria. Nik uste, eh? Ez da gola formula, osea, hau da hola. Ez da, ez da ekuasi, kantu bat ez da ekuasiño bat, osea, hau da formula. Bai, bai, bertziat. De hecho, kuriosu jesitek ze erantzun diren, ze normalin, iaiz hogeita emeretzigarren elkarrezketatua, uste ja, jende asko pasatu egemendik. Eta gehienak, geixenak beti, esatei be, hori, partitzea ibelan normalin riff batetik, edo hori, gitarra, bajo riff batetik, eta benja kantu gozuen, yeah. Más o menos estruktura dute da honin, horren gainin ja letra bat jarri eta melodi bat jartzi bela. Ik esan dek batzutan, inkluso yeah. Letra batetik gaztezatela, nere galderiek, letra hori eukite melodi baten pentsatze zua, ala letra hori eukite lehenengo riff bat atatze zua eta gero zitorrek letra horren melodixe. Askotan da hartu lehenengo estrofa, hai? Eta igual burua etortzegatu melodia bat, taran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 a, ez dakit, botatzi harren. Eta osta, pues, no entra, ez jat sartzen bukaerako daukat hitz hori, pues, ez dakit, pixkat holan, ez? Holan izaten da, gero pues, juten zara moldatzen, baina nik adibidez, nik ez dote asko sortzen, noiz behinka indot gauzak nerezako indotenak, bakarrik, igual gero taldia noiz behinka bialdu ditut ital, baina ni adibidez oso zaila itxen jat musikia eginda gero letra. Eta, segatik esaten zergatetuko zu jo, nik itxendo base bat, la mitika, sol, re, di, do. Eta daukat kontatzeko hau dan alelengo estrofan. Eta ematen dozta kantuan bueltiak hau. Ostia, nola kontatzen dut hau dana hemen, ez? Ez dakit, gero hori beha da gaita, ba, simplifikatzia esan nahi dozun hori, ez? Baina ez dakit, bueno. Ez que nik uste dut abesti bakoitza gauza deskatzen dut. Yeah. Baina bai, beha da guan nahiko arra, ez dakit. Bai, pude ser, hortarako berraruak izango, ba, seguro. Ez, nahi, egon dek jende bat esan txikena bat, letra batetik eta baino. O normalin, da, nik uste bat batxe igualdekela, hori metalero, metal munduko jende askota ziren etilako, eta azkenin, igual, mundu hortan geixo tireke jau, hori, lehenengo rifardoa, da, plan, pum, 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 pum.
Eta gero ya hortik aurrea, zitek, bueno. Nik igual beharko... Ez ez zan, ni jarri beharko ganotzen abesti riff bati, osea, rollo, pam, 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 osea... Yo me agobio, tío, osea, como... O sea, esta, venga, letra bat, de qué? Yo qué sé, eta sartu jo temen, ez dakit. Bai, ulertze, hori de ulertze data. Super mugatuta, zare oso oso mugatuta. Eta, de hecho, nik usto tola komposoko dutela, hola, rollo megajito nek itxen dutenak. Porque, de lengo letria itxen bada, que se lo miren. De lengo letria itxen bada, que se lo miren. Ba, seguramente. Bai. Bueno, esan deke xemat hori, Mikelek eta bajistik eta zea komposago izen debela. Komposatzeako orduan teori musikala erabiltze uste, ala direktamente belarrexekin fiatze zeate eta zehose ondo sonatzeekin hartitzen baik palante. Hombre, a ver, teoria musikal daukau zero. O sea, dakigu do, sol, re, mi, mayor, menor, eta ya está. Gero, nik almohadilla ditzegat, beti azte gazela. Sostenido. Almohadilla ez da izela. Sostenido, hori da. Osa, daukau hori. Hori da daukau teoria bakarra. Orduan, badakigu, zaten dana ez, akordes de oro, ez da izazten dana. Badakik nik do bat, sol batekin da fa batekin ostian ondo doiala. Pues igual, egelengo itxendo base simple bat. Eta gero, igual, estribilloa, jo, flojo da, igual, a ver se menor aldo un sartu, eta joaten ga probatzen, pixkat. Baina, oza, ez dugu partitzen, jo, ba, igual, hau ingeinke, ez dakiz egin bagaren pentatonika, ni... Ez. Vale, da be, ez... Eta askotan itxen dugu, eta gero, igual, abeslari xantzako, ez doi ahondo tonua. Eta dozku, hostia, ez da muy baja, ba, mi, o sartua da honetzako. Trasladau bitazte gora, bitazte bera, holan. Osa, guk ikasi ginuzen akordiak, osa, kintak, gitarrako kintak ikasi ginuzen lau behian, zala, lau, laugarren trastia behian, eta lau goixan, zala, laugarren trastia goixan. Edo, ez dakit, iru goixan, eme dezir, sol, iru goixan. Bai. Iru behian, bueno, do, pues, horra ikasi ginen, orduan, ez dugu ezer, ez doik erabiltzen. Ba, dakigu, de oidaz, sol bat eta gero oso txungua da sartzi, ez dakit, ze akorde, porque oso arraro geratzen da, eta gero igual, oso desestruktura eta geratuko jau kantua, eta hori bai da pixka de oido, eta ja, ibiltzian, bo, jotian, jotiakin batera ikasi dozun edo geratu jatzuna, ez? Baina ez da, teoriaik ez dauko, osea, ni honitza, ni hile bete gitarra klasetan, sotok ez ditxu egin, Mikelek ez ditxu inoiz klasia jaso, oierreke bajuko klasiak ez ditxu inoiz jaso, horre, oboeko titulu hauztua daukala, vale. Eta baterixiak saxofoia joten da. Jogu inoiz ikusi joten, baina eso dice. Baina, ez dago, ez de seri. Bueno, azkenin ik esan dekena, ez? Ez nolan, berez, teorize jakitik ez dik ez dara ematen formula sekretu bat, edo ez dik ematen herramienta bat, extra kantu bat egin gordo, nara, azkenin ik esan dekena, do bat ondo jungok fata sol bat ekin, eta jazta, eta hori ondo ordenatze bat dima. Bai, hori ondo ordenatzea aldimak, eta ez zitekela ez dara iruditzen kantu bat, o kantu hon bat egiteko hori jakin berri da honi, sin maz, hori... Azkenean, keba, asmatu zeinke kantu hon bat, o de xente bat, bai. Bai. Kate dut, nik badukate, iguale, ezagun asko inguruan oin ezaguna diera, lehen, bagoa, txikitan ez duten sinuzena eta zuetako idolu hasienak, ez? Eta esaten dut zuen, nik graba ditut iru CD, eta irugarren CD izan zen, ez dut esan behar izenik, ez dut un pedazo boom, eta nekizen, me decías, jo sol, y no tenía ni puta idea. Eta, pues, jendetzen aurrian kontzertuak baten, da diska sako saltzen, eta izena hartzen taldiak, eta doi, ni puta idea. Claro. No, tut esan, osea, bai. Larrixeak inbakarri gauz asko inleike. Bai. Gero, ja, izena jartzen jatzen nian, pixkatik azten dozu nian, dices, hostia, leheno jakingo banu, es? Bai. Baina nik uste hot behaz jakin, eta ratzen dut zara bere naturaltasun, edo oso originala itxen da bela bestia, de bai, es? Osea, ez dakit, oso... Bauka bere toke hori. Bai, askotan igual teori o konozimentu gehitxo baldin maukek igual naturaltasun hori galtzek, ez? Zeia hau pentsatzen en plan... Nago la pentatonika da ez dakizer, no voy a salir de aquí. Ben nago da ez dakizer, mugatu itxensa, ez den esaten otzun alde musikiak imezela mugatu itxensa asko. Bai, nere ustez, eh? Gero igual dauna goza, gakitzi hori da nagotia, eta zara. Bizan bihar da, ni gero... Ez duzendo jendia, egin dizes, man.
A ber, esan egin, nire ustez bi gauze diferente, jo ez gauzeak ik ondo jotzi eta teknika bat edo habilidade batzuk eukitzie, beste gauzeak teori musikalakin jakitien una hon. Adibidez, ik esan degen do, fa eta sol, nik orintzea, pues, do funtzion de tonika, fa subdominante, do sol dominante. Sin más, horrek zertako balixo zignei, ba, hori pues, jakiteko, baina sortzeako ordun ik iguel ataleikek, yeah. Osea, progresixo hori jakin gabe zer dan zu dominante bat, da jakin gabe zer dan dominante bat, ez? Orduan, hori azken indek nire ustez dek hori. Niko nire zato dominante bat, eta kira dezir. Mitiko... dominante! Bai. Bat dutu baiet, baina ni puta idea. bueno, sin más, oso simple esplikaute dominante bat dek. Ik do bat emaldimao eta sol bajotze baldimak, sol horrek dominante, en plan, justu tentzixo bat vale. Sortzeik berriz doa hueltatzeko mitiko txizpun, ez? En plan, dek, sin mas, eta horiek. Eta esan berrin txizpun da, sin mas, ba, jendei gustatzeko esatik dominante. Tentzek, baina, azkenin hori, horrek balixo dik... Ego kontrol, moi. Da, baina berez balixo dik, ja erabiltzeken rekurso bat izena jartzeko, eta jazta, en plan, ez dik ematen beste habilidade ekstra bat hortaz aparte. Gero igual, nahi baldimak jaz munduan da sartu hor, ja igual bai pixkat balio dikela olako mobidea eta horrela. Bai. Nahi, bai. Astiloa, bai. Vale, ba, bueno, nire hemen nire txuleti betiko, betire txogan nire txuletia. Baina nik uste ja kompozizio aldetik, ez zauke haula igual galdera askoz gexotiko. Euk zehose komentau nahi baldimak aspektu hortantik. Igual, bestela neugengoa bestela galdera bat, en plan, diskotik diskoa... Bai, nahi xo. Diskotik diskoa, pentsatzen zue batzutan, en plan, da, igual, nahi diau diskontan, hori, sentimentu gogorro bat eman, edo nahi diau eman, batzakiat, igual, beste sentimentu bat, edo beste amorru bat, edo beste zea bat. Eo kantak ateatzen juguen erantzistek letriekin esan nahi deustenakin eta poco más. Bueno, batutan saiatzen ga, ez? Ba, igual, ez dakit, segunda ze gai daukan abesti horrek, ez? Osa, nago desan itxen bozu, adibidez, nire ustez ez dira pasako, ez? Nahiko esaguna izan abestixata bideoklipa. Osa, nik ez dut imaginatzen, Gerra Zibilan inguruko kantu bat oso balada hola tonalidade maiorrekuekin da superpolitxa eta ez dakit eukibidau bere iuntasun hori bere gogortasun hori ez gitarrak palmutinakin riff bat edo solo bat oso zuzena inkluso normalian baino luziaua ez? Edo ez dakit nago tine askotan indala ez gure inguruko punk rock eta punkoi estena baitiko laguna eta ez dakit zer eta elkartasuna ez Igual pixka eta laixa guai izan behar, hori iztozu imiar oso tema ilun bat ez da. Ose hori bai zaintzen dugu, ez daukaz entzurik itxia berba... Ez dakit, joan, lagun honen akina zerretu nahi, ziztoi dela jonda. Itxen dut, super, kriston postasuneko abesti bat ez, bez, inork ez da imaginatzen tristura abesti bat countryko velozidade guapo batia, hola? Bai. Ose hori bai zaiatzen zazain. Normalian, nahiko... norm, ez dakit, natural irtetzen da hori, ez? Osea, eta guri askotan gertu jau, buah, rifau edo gitarreoa ondo joango zan inneban letra honekin, ez? Baina, jo, haue, kantu iluna guapo ongo zan gure ez dakizia bestikin. Orduan hori, aparte batzutan nahi gabe irtetzen dala, nik usto bai zaintzen dugula, ez? Osea, ez dakit, nik uste nahiko zentzuzkoa dala. Bai, nire uste bai. Bai. Ola, txia besti bat, ez dakit, zera esplika, ez dakit erantzuten duten ondo gaina, bai. Bai. Jode, azkenin, akordatzke hau oso frikixe, baina ez hau txek mitiko delfin hasta delfin. Igual ez da esartuko. Bai, sonatzei. Ba, hori dek tipo bat, ustea dekela, Peruan ustea dekela, eta tipo horrekin txian kantu bat duela Las Torres Gemelas. Eta kantu edek, horra, kiston, txea, melodi maior alegre batekin, eta letri edek, ba, pues, mi mujer se murió Las Torres Gemelas. Eta izatek, tío, plan, horrek ez dikondo kuadratzen.
Por cierto, hemen txatinai dituk gauze komentatzen, eta aizistek gero nik emberditxaten galderak ja aurreratzen. Da, ja aurreratzen, eh? Osea... Bai, hasi que, egon zaizte pixketai, Mikel Soto, Mikel Kaletu igartzen ma gitarra dauzkekan, baina baina guai jo horra. Ja beste gitarristia. Bai, de hecho, galdera hori... Hori ja beste gitarristia. Galdera hori nahi baldimak ontsa erantzun lehike, baina nik galdera hori egin pixket ala estilo la resistencia. Orduan, galderi eberezek zenbat gitarra dauzkek momentu honetan eta zenbat diru pagaudek gitarra bakoitza. Nahi dozu ni, ani, no? Nire dobera, igual, erantzun gaut. Ja, bota, ja. Oten! Dame, bota. Zenbat dauzkaten? Elektrikoak bost. Hale? Eta gero akustika bat. Ez dakit, ikustian edo zu, erakutzen goten edo ez dakit. Gozu, hemen bertan dauzkat, eh? Nahi gozu erakutziko. Ataitza, bai, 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 nik guztu egozu otxeat. Bale. O sea, hemen ez daukat hasierako Harley Benton hori eta komenta gotena horrek ez dauzkat, hemen horre gura zuen entxian dauzka, baina, bueno. Lehenengo erakutziko tau, hau ez eria, ne arrebiana da, bo, niko paritu notzen. Arra. Da, rollo junior bat, ez? Izatez, hau izatez Harley Benton bada. Aha. Baina, badaukat antzuelan lagun nahiko soro bat, Manu. Igual zure zuzenekotan bat-ematekin jau berbanena, zubilagak edo. Aha. Relikak eta itxen ditxun, ikusin de bala. Bai, uste dizela. Baina, batzukeota, Manu segure entzuten egongo dala, oin. Bai. Manu, apeine telekaster bat olan neukan lehen lenguzuaren, apestean lenguzuaren bigarren gitarria lagazostan. Eta, bueno, hortik berak inzostan relik bat, eta askotan, ba, bueno, ami laguntasun hona in jau, eta, bueno, amplifika horiak berai eroste jat askotan, gitarrak apuntua jartzen dozta, eta tipua duen artista. Osa, ikusi hau inda, hau lehen zan beltza, dana beltza, eta hau berdin zen. Bistau guapo, zio. Igontan pastilli aldatu, eta, bueno, ba, osea, super lograu, osea, flipas. Ba, ba, ba. Una locura. Eta da Harley Benton, ba, eta, ba, sin más. Eta hori Manu da un artista, Manuke inzostan telekaster bat, gero lapurtu inzostena. Hostia. Baina, bueno. Bai, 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 bajon. Eta lehenengo gitarra zerixua izan zan hau. Lau da Epiphone bat, Epiphone, mm -hmm. uste da la Les Paul Custom, Propercy Plus, o Propercy ez da izela dan. Dauka la gorputza la rollo zebra, nahiko txukuna. Nen zeuskan, zuri igual guztako jatzu, EMG batzuk, pastia aktiboako dira, ez ustaiz, ba? Euskal, nengo petaka baten piliak ineta hola, eta erosineban gitarria estetikamente gustatze gatelako, punto sakago. Baina igual pastia, gero la kontura dure zeiko gitarra... Igual pastia osekin demasiado. Hilarre, bai. Eta askotan egon aiz ez, igual gitarria saldu, edo... Ez dakit beste bat erosteko, lo que sea, baina ez dakit askotan indo berba hau lagunekin, ez da Mikelekin batez, que pena asko mutu ostala lehenengo gitarra serix, bo, gitarra saltzia, ez? Eta, bueno, osea, ikasioten geixena igual honekin ikasiot, ze honekin hau erosine nioan ian hasi nintzen hilabete hortan klasiak hartzen, eta lehenengo kontzertua honekin jonitxua brigadelokokin, ez dakit kariño asko dutza, eta udana emanuk izotzen, pastillak aldatu, potenziometroak eta gana, hau dana Manu da un artista. Manukin jarriko zaitxu kontaktua, porque tipoi entrevistatzeko da. Ba, de txatin ziok, así que Manu, nahi ganin, itxego jo Instagram beti eta kopi daute da, ba. Semikaja. Eta bueno, semikaja bat, bai, Epiphone daue bai, eh? Aha. Epiphone hau zan, jaztu jatonen izena eta gana, lehen goratzen nintzen. Epiphone Sheraton zan hau. Eta hau de serie, ez totat ezer aldatu, potiago akarrik, ze jaten gustatzen ez ebes. Eta hau ja izan zan, honen lehenko diskua honekin grau neban. Bigarrena ez, baina bigarrena tartian egon dian bultzada eta olako wall singleak etara ditxuguna de bai. Eta gozada, osea, ziren pixkatez, zaki zaien jaten, gorputza oso altua dalako, eta bal... Bezua daukazu oso pegauta gitarrara, ez? Baina, guai, takit maztia nahiko fina dauka, ez da asko desafinatzen, eta gero gale pixkatola aspertzen zanean, eta txian joteko semiueka goza, igual pixkat distorsiño gutxiokin joteko, bai igual gero zuzenekotan da holan,
oso peleoia da, ez dakit jimin jatzu, indarrasko jimin jatzu eskumiakin, baina guai dago, hone zeuen guardapuaz bat, eta kendu inotzan, ez dakit hola gehiago kendu inotzan, aspertutan egon alako, eta sotokuen momentu baten zeuen olako, beste gitaristi zeuen olako semi hueka eta gustatzen gaten zera geratzen estetikamente, bixo beltzain, jungo guardapuaz gabe, eta guai. Eta gero horreukinean tartian, horren, gero gerestea, gero zinean, horren tartian eukina hor Telecasterra, lapurtu zoztela, eta gero eukinean Telecasterra lapurtzerakoan, no, zinean Fender Jazzmaster bat, vale. Aguanta unean Fenderrakin uste dut hilebete bat, vale, eh? Osa, dendan, de puta madre, txinean, vale, nik uste nahi nebala ja gitarra berri bat, eta nebala oso ondo pentsau. Eta yeah. Proba neban, da txituran super ondo, ez dakit erren saiatzen, baina gero, pff, ez dakit mastilla oso potolua, botoia emuten otzan zuzenian joten, eta orduan saldu notzan manuri, zantzolako manuri. Manu egin zotzan bere relika, jarri zan ez dakit zer, oza, baina le komi la cabeza, baina, porque berak ezea baina, da anti-Fender, bo, ez da anti-Fender, baina jako gustatzen ez ebes, eta oin gitarra hori uste dauka Lander Zubillagak, diria. Zango nuke, jazmaster bat daukala la pixka relika inda pastillak beltzez pintauta. Uste dut, manu gero, saldu zotzala Andersu. Ez que Andersu bila, ez dauzke, ama hoz gitarra, pute semea, eh, que zan aiat. Gaina gertzatin zio, eh. Asi que bea que... Na, me suena. Bea que zango zio. Lo corroborara. Eta hori... Gero ja, saldu nebanian, manu izaldu notzanian, jazmasterra. Ya san eban, buah, ales, ya inbiar dozu, o sea, compra definitiva. O sea, nireis, nire gitarrak me flipan. O sea, igual ego neike egun bat o bijo gabe, baina estetikamente eta gitarra bat me flipa. Eta nire lagunek ondo esautzen dozte eta ikusten do bat eta nahi dut hori. O sea, nahi dut hori, nahi dut hori, nahi dut hori. Eta gero igual se me pasa al estat ikusten dute lako, es? Baina esan eban, buah, ya buruakin pentsau, erosi gitarra hon bat, zu nahi dozuna, gustatzen gatuna estetikamente, teknikamente, joteko erresa, karakteristika guapoekin, eta ni beti izan gaiz oso oso fana Social Distortion taldiana. Vale. Ez? Eta Les Paulena. Osa, ni naiz muy Les Paul, baina gero aldatzi asko gustatzen dut, ez? Orduan ikusi nahan, anuntzio bat gitarristas.info, uste dut dala, bai, gitarristas.info. Bai, mitiko foro. Zegoela tipo bat salten gitarra, bai, mitiko foro. Eta Les Gibson, ni jartzen nahan Gibson Les Paul standard edo tradition, ez da gizera. Eta errepente, pum, anuntzioa. Gibson Les Paul bat, 2009-koa, 2010-koa barkatu. Doraua, ez da gizera, relik bat inda, dike, joaz, dauka nire hau tendana, baina, karo, puta dia zan, zauala, Malagan edo lan, usteo zan, eta zinean probau. Osea, dauka rekuerdoa, inabala, komprar hola, behiratu maren mobila. Osea, egon azte bete, bihazten noten taldeku behit, noten, buah, tu, guapísimo dago, hartu, ez da gizera. Piskata aurreztu, gehixau, jazmaztera saldu hostien, da karri neban hau. Gibson hau, tal ere dengo Gibsona. Eskala pixkan motzagoa dauka Gibson geixen ere zela. Eta dauka relik bat inda, ez dakit ikusiko dan. Ez da asko ikusiko igual brilloak inda holan. Baina gitarra hau izatez lehen zan beltza. Osa, mitiko Black Beauty edorrek beltza eta atzetik zan be beltza. Eta hau inda behoin superfamosoak indien, boin zeben, boin dago inda, ez dakit bato asko dien, Begarrelix. Sonatzezik, ba, sonatzezik. Ontxe india oso ezagunak, ze tipo batzuk ebiltzen di, oin astelen ero ditzen roio podcast bat, La Republika del Tono ditzen dana. Ah, bestia. Eta kogen dia egiten dutzen gitarra bat. Eta, bueno, ezken ni olako eta engantxo olako bizotara. Eta gintzaban tipoarek, tipo inda super, super famoso. Osea, saltze ditzu gitarrak por 2000 ipiko euros. Osea, berak indakuak. Osea, materiala berak, Begarrelix gartzen dago izan. Eta garek indako relika, eta dauzka... Hanbaker simple batzuk, de toda la vida, usteote bat aldatuta zeukala, oza, segur da gizela Manu ni baino beto. Porque Manu salduko sotan bere furgonetia, gitarra negaitxiz, enamoro, da. Ez totza saldu bihar. Ni de palo. Eta, hau da, guai, ja, oza, nere gitarria, ez dakizu beti nahi izan dotena, de karakteristikekin, a ver, egisa gero, hau pagatzen dozula, bai, eh? Oza, Gibson jartzia pagatzen dozu, patada bat, baina, bueno. Alare, esan hori gik, gaur egun Gibson bat erosteun jende geixenak erosteikela beti segunda manoko Gibson bat. Ze, klaro, hik izan degena, 2000-2010 Gibson bat izan da hori, ulertzeiat horrek
igual merezi duela pagatzie, eh? Baina diru hori 2020ko Gibson bateatik etzea mereziko luken pagatzie. Digatzen egon. Ni bentzat ez nuke pagauko. Ni bentzat ez nuke pagauko. Zate be kalidade azko jatxea. Eta azta gita. Bai, ba jode, barbaridad. Osa, uki duten pufo danekin eta, bai. Eta ez dakit, nik 2010ko gitarra bat, karakteristika zian, eta ez dakit, nahi nitsuanak. Bai, pixkaten musotan apuro hori, ez erostia internetetik, helduko da, ez da helduko, igual mestan timando. Gero igual eltsakat eta taktuan, no me mola nada. Baina, egiz esan da super gustora, ez? A ver, baina, gero nahiz tipo bat, igual nago hilabete bat honekin a fuego, eta horrengo kontzertuan mapetetze beste bat, eta gero saltzen dut hori eta gero beste bat daukat. Edo ez saltzen edo bueltatzen egiz eukine bat lehen gora. Eta bueno, baina igual bai da, igual kariño geixena ez dotzat honi, igual bai dotzat lehenen guai kariño geixen, ez? Baina igual bai da rollo gitarra, ez dakizu tipo pff, una bat pagau du osuna ondo, benetan ondo aukeratu dosuna, ez? Naiz eta ez probau pertsona, ja. Baina bueno, hau da gitarra. Eta gero... Explorerra. Juanitza... Bai, bai, gero Juanitza, horreke historia guapu dauka. Juanitzan hau emanotzen Manuri, txago, no, momentu bat ezen... Nik eda, Manu du nik egatek gara, onke a él no le guste da mi luthier personal. Eta Manu da mi luthier personal. Manu kaldotu arregla gitarra bat, kotxe bat, bizikleta bat, edo jo que se. Edo ordenadoria, igual. Eta, jo, Manu ba, gitarria, creo que me trastea, ez dakiz zer, da eramanotzen berai. Eta lako egun baten hor bajun ginen, ez dakit zer, eta Explorer da zeuan hor. Eta ni hor neuan epoka hortan, bua, eski esporreak beti sartu jataz legisa, baina, ah! Inoiz nintzen atrebidu, ez? Eta zanean, ba, egual, Manu, eta lako baten joan nintzela Gibsonan bila, lehi je, venga, tu, hau niretzako, ez dakit zer. Eta tratu egin ginen hor. Eta Explorer da, guapísimo, eh? Osea, estetikamente da oso guapua. Lat da, tio. Igual, formia horretzen dut jende asko etxakola gustatzen, eh? Osa, formia... Ez dakit, ez da normalena edo, o ez da, osa, asko irtetzen da, bai, ez? Lede lo estandar edo ez dakit, ez? Bai. Baina, zera. Eta, komodua, hauka Manu jarritako zein mordunkan custom batzuk. Dana, pieza guztia custom adi, eh? Baina, gero, ez dauka markaik. Osa, Explorer hau da, txirula dendako lutierrak, ikasi zeban ba luteria edo ez dakit zelizango, eh? Luteria, supongo dala. Eta berak indako lehenengo gitarria. Txiloako lutierrak indako lehenengo gitarria. Orduan Manui janotan burua fiskat, ime da kede. Eta ontsi hor gabiz, a ber, bueltan emute jaten edo ez, igual pastilla aldatuko txaun edo ez, gero ban prisakin entxufatzen dute nian nik, ua, ez dakit, metalera asko urbiltzen da soinua, bai, pastilla honekin ez. Bai. Eta gero joteko oso, komo. Duan hor txera, pixko, pixak, bera dago nahi konbentzitzen. Bueltatzeko, eh? Ez saltzeko, saltatzeko, eta pastilla bakarrik aldatzeko, eta hor txera, izan, nik uste kasu nik jatela. Ni neu Explorer... Eta hau hondi ez da zuzei. Bai, ni neu Explorera oso fan hona, bortzau bat, nire Chapman hori. Eta jende asko pentsatzen hori forma inkomodu edala, eta zea baino, jo, eskubiko eskue hor hola, yeah. Zea hortan apoiatzia baino ez zeo bioi getzio egi. Yeah. Lan hori hor apoiatzea yeah. Eta tirar milaz. Bai, bai, gero oso komodu badia, tio. Eta oso politxago, bi kapatara egin da bezela. Da, bai, bai. Osea, oso oso guapo dago. Arrae, arrae. Bai, bai. Osea, holan politxia pertsonan ikusten duzu lan da brutala, osea. Euska faio txiki batzuk, ez? Igual soki hemendi pixkat irtetzen da, baina, osea. Ondo sonatzen da de puta madre, igual. Ondo sonatzen bilerti, no? Bai, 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 bai. Ba, earki, kauze bat... Eta gero... Ah, bale. Azken, guadauka. Azken, azken, aiazte, aiazte, ya paro, ya. Gibson China. Ah, bai, ja. Eunda gutxi euro. Pastilla originalekin. Serio? Guala popen? Bati, flipas. Bai, ja. Notau bez, tio. Jani, eukinean garai bat, eukinean garai bat AliExpressetik erozeo, bero indeo nitxeana, zen merke zaudean. Ja. Baina, kala, neuke bildu hori ja. Nagoen, en plan de, hostia, hori eroste baiat, eta gero espaldima zio ondo hartetzen, o mierda, doa ja. Dima, gaz. Ja, ja. Hori ondo, ba, azkenen gobi kontzertua. Show.
hartu ginuan, eruan otzan Manuri, berriro, amirutier personal. Eta otzan, Manu, ponme da punto. Quinta Wondo, puentia aldatu gontzaun. Pastillaia originala zeuskan Gibson ekuak. Gero entradan hemen zeukan faio txiki bat. Eta arreglau gontzaun. Jarri engantzia de seguridad. Eta gero bai aldatu gontzaun, honek, afinatzeko zerak. Baina, hau txut esan, berre, igual grabatzera zoia zenean bai notatzen dozu, ez? Igual, zu baino gehiago, igual estudi xokoako, zu pixka flojoa bentzungo zu baina, direkto baterako amplion batekin. Azkenengo bi kontzertuan ekin ditut honekin, leku Burgosen nahiko leku ondi batian da gero Santiagoan hola salatxo baten. Eta de puta madre, osea. Latza. Eta joteko da superkomodua, ez da eser pixatzen. Osea, igual kontzertu bat okazura kampua nahiko zapatillerua, baina baten dozu hau. Hau berdin jatzi ikintzen bajat, jauzten bajat, zerbeza pila bat potetara berdin jat, ez nago pila eta piku euroko Gibson bat joditzen. Joditzen Gibson bat. Eta super gustora, eh? Osa, nengo aurreko aztia mensaiua honekin. Garki. Eta goza. Osa, bai, bai. Ba... Ja dejo de arratxapa. Ez ez, lasai, lasai. Gauze bat faltazak esateko hor dien. Guztira zen bat. Ah! Gua, guztira ni puta idea. Gibson doraua, mila seireun. Bala. Gibson doraua, mila seireun izan. Hau, egun da... La roge jo, porai. Bala. Keitxuta gero pastilla, oza, puente eta berreun. Bala. Xeraton asian... Seireun da iruro gehitasei. Ostia. Ese mi huekia. Muy baino baina oso satánico hori da. Sí, sí, sí. Eta, sí, bai, bai. Lehenengo epifona gura zuen oparixe izan zen. Eta, hau neharre biana nik ero sinotzen, ama, Harley Benton bat ze izango da, egun da... Ogei, ama. Berreun azpitxik. Gero pastilla bat, egun euro. Berreun azpitxik, en total, bai. Ezke, gero hartzen duzu gitarra bat, egatu, otuz, laureun eurokua pastilla aldatzen gatu, eta amplion ba gaukazu. Bai. Bas, que tiras. Grabatzerako orduan igual bai notauko zu, ez, baina. Bai, bai. Bestela bat, que txuta. Azkotan igual gitarra txar batek eukio idiken problemia izetek, hori ez tala komodu egotzeko, zena, egat, horreote, igual. Bai, komodua, igual. Desafine asko, igual, o su, la, soleko soka hori. Ba, aprovechako ya. Hala, xe gutxi gora bera. Aprovechako ya, tau, beste galdera bat egeko, ja, xiet urrungoa talea pasako bat, jo. Ire ustez zer dego bio, gitarra txar bat amplion batekin, ala gitarra on bat ampli txar batekin? Gitarra txar bat amplion batekin, sin duda. Osea, entxufa usuk Gibson edo Explorer bat, Gibson egua super sarra, osea, rollo custom shop, entxufa guetxeko ampli txiki baten, entxufa hau Harley Bentoneko ampli baten. Baina, en cambio, hartzen bozu igual, ba, Epiphone bat, edo incluso Harley Bentonak gaur egun eltzen da, David eltzen maia oso tope batera, baina dintara gutxi Explorer bat ustotetara utela pastilla aktibuek, Harley Bentonekua. Osea, entxufatzen dozu hori zuk, Marshall on batera, edo Orange on batera, o bi pedal sartuta, edo Mesa Boogie batera, edo nahi dozuna, ondo ekualizau, eta, pixkat igual lan geixo emungo gotzu, gitarria bai izan biko da, bastante mas peleon esaten dana, ez? Baina, sin duda, gitarra txar bat, amplion batekin, bai, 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 bai. De hecho, neri hori gertatzen. Bai, ez? Neri, son falsa txuri horrekin hori gertatzen jat. Da, 200 euro asko jota, ko gitarra bat, eta nire daukat Mesa Boogie bat Eduard Lethifier txutxan lolako zozea, manuna, berak egin gori baiot. Eta, osea, eskandalo, eskandalo. Osea, perfecto. Bai notatzen izkat, izkat, baina, nada. Hori, lehen galdetu dikela hemen Janitzek, Janitzek aspetxiko tipoat, hola, leher gaitzizeneo grupo punk rockero hau zaukak, galdetu zik agarzea ampli biltzeken. Zea, dual rectifier horrekin ibiltzeiz, normalin. Bai, lehen dala gutxira arte neukan Marshalla, JCM 900-a. Eta
gero proba honean manukin beraz euskan bi dual rectifier, baina two channel, laro gaita margarren urtekuak on, 91 porai. Eta joan nintzen bideoak ikusten, joan nintzen bere lokalera, proba hune ban, berokarri neban ensaio batera, eta izan zen abesti bajo, eta nire talekoan egin zen, en plan, ostia! Eta mesabugi horrekin geroztik, eta oso oso ondo. Eta Manu ikusten bazare, por cierto, eraman inbiar dutu, porque fallatzen hasi da masterra. Arregla hoi mi, ostia, zuan blixa. Uztia, momentuz, ise ordu bete gitzik, elkarretzketan, da, uztia, gexena errepikau da nintzen Manu izen dekela, Ba, que no. Ya lo creo, tío. Venga, va a ser un rengo a talea. Técnica aldetik, bauke técnica rutineik. Se la rutina, rollo ensaiatzeko edo kontzertu aurretik, hola, como bien. Rollo egu etxina eta praktikatzeko zehose jarraitzek, en plan, gaur ingo ya, txekeat, ba, hau eta, geho, normalian etxian joteo tenian gitarria, ez dakit, elektrikia joteo tenian, izaten da gogoa dauketelako joteko, eta ez nahiz juten zehose espezifikoa topatzen, edo ez dakit. Igual bai, kontzertu batutan bai, gure beste gitarristiak faie, ba, ezin izan dago etorri arrazoi batzu gatik, lo que sea, okupotazo balako lanagatik eta holan, eta bai tokau jat bere soluak itxia, ez? Orduan hori tokau jatenian bai joan ez direktamente bere soluak ikastera, ensaiatzera eta hori dana. Baina, ez dela ez dauka tekniko espezifiko. Iko horatzen nahiz, azte buru hau izan da, horreko azte buru, esan dela bi azte buru izan zen bat, tokau jala berak ezin izan zebala. Eta hartzen deman rutina bat zan hori, ba, hartzen deman Spotify, entxugaten deman hemen Spotifyen edo lo que sea gure diskua, eta solua joten deman, frumpun, siguiente. Irula huelta emunolazko jota, edo musika gabe solua jo, bizkorra, motela, poliki-poliki ikusteko nundoian puada bakoitza. Baina inoiz ez duki teknika estoik, osea, goratzen naiz garai batian aspaldi-aspaldi lehengo epifonakin, bai neukala inda disko bat, grabauta neukan 6-8 abestikin, amarra abestikin, sartzen egan zedia, joten egan zede guztia, osea zedia jarri, nik gainetik joan plixakin, etxian, eta jazta, baina ez nahiz eso oso rutina salia, hola, pentatonik egin berotu eskuak, edo lo que sea. Pues... A dos. Osea, gero bai nahiz nahiko ez da gizela esan oso estua ensaiatzeko eta holan ez, baina zuzenekotan da bai naiz pedala egon bihar da hemen, holan okertuta, kablia hemen atzetik bota, gero guale, kabezal gainean jartzen dit, oza, naiz, oza, guz, emeskematu ezta hasta lotzia, esatia, Zeba. Oza, jartzen dut amplixan gainean, eta ez que da muy raro itxen dutena, oza, oza, kabezal holan badago, jarreria diot, hemen zejilli abesti baterako, zejillian atzian, si eso tabakua lagatzen dut, eta beste aldian egon bihar dira bost pua, eta egon bihar dira bi. Eta gero kanpuan gitarrian estutxia auki behar dut zabalik, bebai. Osea, itxita baina zerradurak edo ez dagi horrek itxi gabe. Eta arrazten konputu bateatik, ala, sin más. Ez dakit, puena pentsatzen dudala komodo naholako, ez jartzen baitxu bat abestian gainean jauste jatenian igual ez dutela hartuko. Ez dakit, behin gine galoran eta bada gauza bat, eta nik uste dut ezke, inkluso neta aldekoek ez dakit xera hori txendotela. Baina jarri dut super, osea, pa, osea, puak egon bidia, behian bi, goixan bat, gero beste bi, zejilla egon bihar da beste aldian behian, eta pedaleria beti eskuman, okertuta, bai, kablia pasatzen dut mikrofonuan hankaz pitxik ez molestatzeko, eta zapatillak lotu fuerte, o sea, unas zumbadas que dices, hombre, ya vas, chaval. O sea, técnica horre bakarri dauzka. Punto, o sea, teoría de cero. O sea, cero. Vale, ba, artisa gitarri eskuten, ya antoka atxeza eta. Ez kaukoiat, hostia. Bueno, nik zegoet hemen testa hotzen jesu bat, orokorrin, eta nola hemendik gitarrista mota ezberdinek pasau din, hiru aukera dauzkek. Orduan, ojo berdek tapin bat, ojo berdek riff bat, eo ojo berdek arpegio bat. Asi que nahi deken aukera hau,
eta emasio. Tapping, riff edo arpegio bat. Bai. Berez, testa tapinaren testa, eh. Baino, esan nola ni hasiran hori, oso. Hau ema, ta, ai, ai, ai. Hori bakarri dakit. Bueno, aprobau ema bai hau, aprobau ema bai hau, ondo ondek. Bueno, bueno, mítico, ¿eh? O hace de futbolista aquí tapindan. Es... Tapindan ya, honek inemutia, ¿eh? Es beste escuba inemutia. Horiek, haudek... Tapindan... Y se han... Nahi nabán jakin se san, ikusi nabán YouTube en video bat, casi nabán sala holan. Eta hitxe dut berdina, sokak ikotzen. Está aquí beste eser. Bueno, testa aprobatzen bat dixo izan dira, aprobadísimo. Ez que hori azkiran beti galdetzen nian tapine, baina gero iritsu bat momentu bat, ba, genin gitarrista mota ezberdin ezagudek, ez? Eta bat esan zi, joa, nik tapine jotzen, esan etxuan, bueno, ardun jo izak rifardo bat. Eta gero iritsu bat momentu bat, esan zian bat, joa, nik ez diat, lan, adibidez, ba, Olat Salvadorrek, ez? Ba, igual riff. Rockero bat, baina yeah. Lesti jotzen, ba, behar beste rollo batzu jotzen jula, ez da, esatxean, bueno, orduan arpegio bat, da, orduan testaia pixket zein diau. Zabaldu. Errazpeko da, nahi. Hori, zabaldu diau. Vale, oin galdera graziozo baino xele horre bat, emaiat. Seigarren bietz bat euki berko bauan, behatz ekstra bat euki berko bauan, nun da segatik? Bai. Nun eta segatik? Bai. Nik eukiko neban hemen tartian. Vale, eskerreko eskuan oso eskerreko eskuan oso petrara naiz txiki honekin. Eta bai konturatu naiz beste gitarristian solo asko inbiarroten nian, igual bera bai zen txula martillazu abalanti txikixakin eta guan, ikusiot oso txarra naizela. Hemen ez nago arduratzen, osea, ondio, karo, beti puak injoteot ez dozartzen pua dedo teknika raro horrek. Baina, nitz hartuko nean hemen, pues jo, que se, pues, hau baina hubi hartatzen bajat bietza. Baina, ez dakit holan, ez dakit. Nahi maz pila. Vale, vale. Nik uste dut hemen jarriko nean ala beste bietza. Alba da, honen bezelakoa edo, baina, ez dakit. Inderra asko hauken bietza, ez? Hori, indarrasko daukana eta gaina urrun, osea, ez da gizu horra agudu honetarako eltzeko hor piston puntxakin. Aki. Baziok teknikan bat intentau dekela hartatzie, intentau dekela jotzie, baino ez teken aldortu eo asko kostatzen zaigena. Teknika bat? Bai. Osea, noiz behin kabai zaiatu nahiz igual, esto, zela da? Tapinak arpegioak itxen eta osea, beti itxen dut berdina, ez? Arpegio simpliena, osea, daunik eta simpliena. Eta gero bai konturatzen da, bestiak entzutian igual, bai sartze dutela soleko sokia, gero azpikuan, nahazten dituztela asko. Eta tapinakin, arpegioekin, osea, moldatzen nahi simplienakin. Baina gero ja bekuak aguduenak aldatzen dienean, oso txungua, tio. Oso txungua. Mundua zi, hor mundua zi. Bai, tio. Ematen dago oso tonto gehiago badala, dalako gitarra akustika dalako normalian, eta dalako bietzekin jotia, ez? Baina, buah. Osea, ematen dago oso txungua dala. Osea, olako kontuetan ez duki burrukan dirik. Gusto honen nire jautsi batela. Bai, zehose bai. Izan lehi. Zuztu gantzik. Olako, ondo jarriko. Bai, mejauzia. Ez da, mikrofono falso, hau egin dugune ez du aki. Olako mobidetan ez dut euki buruaustan dirik teknika kontuetan, porque... Ez naiz asko zera, sartu. Osa, nire... Olan erronkak gitarriak ingeixo bat izan dira, eskerreko eskuak inposturak, eh? Osa, ni on jabai joten dute eskuak nahiko zuzen edo bintzate hobeto dago. Ni dauzkate biletzako oso luziak, eta gero
ez gintze asko eta ditut eta euskat oso okertuta, eskurrak eta mendare oso oso okertuta dana. Bai, bai, justu. Orduan nik lehen, eta oso joi harria joten egon, olan, igual oso oso okertuta. Osa, baina pasada bat. Osa, akordiak eta bai joten itxuan modu natural batean, baina, osa, nire eskua gotezan, osa, potolua jatezean hemendik. Orduan, bai, zain duten gauza bakarra hori izan da, igual horrekin bai eukido, tipo, buah, no me sale, ezin dut ondo ipini. Igual juten itan ondo jartzera, baina gero igual, abestio guztia jotzerakoan ja, pues, galdutxen egon. Baina, bueno, hola zen, hori zen. Bale, ba, ni zerbeza baten bilen itxik, así que, hemen uste dut bakarrik, pixketen, joizak zehozez. Da, nahi zerbezia zein egekarriko ozta. Ia ande ya zerbezi pute horrek. Ia ande zerbezi pute horrek. Bai, ia ande, da. Opai, osasuna eta askatasuna. Oidek. Eskerrik asko. Bueno, ba, gusto pertsonala eta pasago bat juk. Ja, txigu, ez dara asko falta. Blas, goe, más o menos erdi xein diaula galderai betxute. Baina hori, normalin, amaika terdi, ordu terdi, ordu eta berrogei, dekola, maksimoa bezala. Eta hor dut, honen jungo bat jubiskat, gusto pertsonalai buruz hola itxekin, eta gero amaierak utziko ja, hau, bueno, euskal musikin egoerie, geite, gaztean kontra baiez, bueno, lako gauzek. Hor dut, lehen eta bain galdetu behatenek, ire talde favoritua zein degen? Baze, galdero errexea ditu, baino, eraberin zaila ditu, ez? Karo. Osea, nik ez dut oso oso garbi euki inoiz zindan ere talde guztokuena, ez? Osea, bai euki dute, bai dozkat klaru iru lau bost, ez? Osea, erreza da. Baina, eske gero egual dago talde bat guztatzen gaten ageixau letre gaitik, gero egual talde bat ez dela musikalki ez inkluso letra aldetik, hitzen aldetik ez da niona, baina entzun dozu egual garai baten oso importante izan dena zuretat musikalki, dago gaztia zinean eta aukazu super grabauta. Baina ez dakit, holan batzuk botatziarren niretzako talde holan geixen markau dostenak edo asko txupau ditutenak eren diskoa behin da berriz. Izango dia, igual Never Surrender Arrasatetik, Ieski de Beukidot oso gustoko. Baina oso gustoko egon zen euren 2010 roa mabiztak ino izan euren disko bat egirabazi artesan, ose, aura zan kasko egin irten kalera, eta vuelta. Eta ez dakiz zer daukan disko horrek, niretzako ez dakiz zer daukan irabazi arte diskoa. Ose, guale, ez dut entzuten iru lau hilabetian, derrepente okurritzen gaten entzuti, eta ez tale lengua dixia bezala, baina da, como, buah, ez dakiz disko horrek meiena, ose, meiena. Eta gero igual lan internazionalako euskal herritik kanpora, osea, badare geixo, askoz geixo dare, baina igual bi zenen akorrek izan dien. Eta igual gero ja
pixkat Euskal Herritik kanpora joan da lehen komentautena gitarriagatik bai pixkat Social Distortion Amerikanuak ikusi nituala azken arroken aurreko edizinuan ina sala nerezako rollo osea kontzertua bera esan izan espektakulo bat baina ja bakarrik ikustia ez dakit neri talde hortako tipuan Mike Ness gitarristian osea ahotsa bai tipuan bizitzia eta gitarriakin daukan osea gitarra bere gitarria daukan soinu hori osea hain karakteristiko ez osea nik uste dut hori dala talde baten berezixen, eh? Osa, akordea bajo eta jendia ja badakixenian ze talde dan. Osa, hori da, ez dakit, nire ustez, hor den lortzen dozu zure tokia, eh? Osa, pum, jo eta esaten dozu, esto, hau da, Never Surrender, edo, hau da ez dakiz, er, o... Eta nire gitarra hori me flipa, nire getzut dut akorde simple bat, eta, buah, esatut, hori da, osa, Social Distortion. Eta igual horrek, gero Cock Sparrer inglesa ingalaterrakoa bebai, guztetak atasko. Eta ez dakit, beti osa, nire referentzia zuzenena bai izan dira punkoi, punk rock, estiloko jendia ez, baina gero banaiz tipo atasko, osea, entzuten dutela un poco de todo, natute esan, osea, de todo da, igual ez dakit esan, garai batian inkluso engantxauta ez, baina bai egon nintzen igual disko bat rapero batzun eta me flipaba, osea, ez dakit. Letra atletik ez dakit, bita guapo zeukalako. Aurreko aste guztia gona Joaquin Sabinan CD batera, engantxa eta nahi dutut esan, osea. Osea, zentzu hortan oso oso irek isa naiz. Bai, kostatze gara gehi xau tekno eta olako, osea, kostau ez, eske ez dut entzuten etxian, literal. Eske ez dakit. Igual badalako musikat ez talako etxian entzuteko, nik behintzat ez dutela ulertzen. Baita, bai. Baina gero banez tipo bate aldotela entzunen munduko abesti holan kaineruena, distorsionauena, ez da gizela esan, ba, igual metalerua, baina la misma nago balada bat entzuten. Eta azte hortan, balada bat. Ego nahi momentu bat, ezketxeat audio show sartzen nahi handen katu egitek izton, lataputik ematen, zera, arenero irra, Nik latia erangot. Oben dios. Vale. Eta, kasu katua. Bai, justu lehen zerbezin bilekuna honin kuartoa sartu degatzea, eta nintza bine bueltaka. Aprovecha bindau. Vale, talde gogokoena galdetu behar, oen galdetu behar denek disko gogokoena. Esan guge, ieskiden disko horiekela igual ire disko favoritu behar, ego beste bat aukeratzen hasi. Ostia, ez dakit. Ez que ez dakit. Ose, bai da CD bat, entzun, jo, bai, niko dutena asko. Osa, bai esango nuke, porque ez dakit, igual, osa, ba, oso consciente naiz esta, askotan igual zure CD gustokuena da dizien da jendeak ematen dago erantzun orokorrat, ez? Ez dakin zeinen hau da, el más mítico, Nirvana, Smilla egiten Speed o lo que sea. Eta CD hau parana ez da, o sea, incluso maqueta sinua da, oso CD simple bada. Eta es que plastikoan dago eta o sea, gainan CD horre de plastiko odio danak apurtzegat, tío. Baina dauka zeo zer ez dakit ze hostia dan. Igual bai da nere gustukuena, eh? Baina ez dakit. Inoiz ez jarri pentsatzen nere CD gustukuena zein dan. Ja. Yeah. Gero asko aldatzen da, tio. Ja, yeah, bai. Igual aste baten bai, baina... Osa, igual sarritxan presente egon dana edo sarritxan errepika dana... rollo gustukuena dana edo asko ez nintzun duten igual bai da hori. Igual ieskiren irabazi arte bai. Zer nik ustot gainera izan zala bai, nila gitarrara guztiz engantzau nintzena, bai, ez? Ja. Baina, ez que gero, ez que mordo bat dauzka den, kere dau mil vueltas, tio. Ja. Eta kantu favorito bat eskatzen baiat? Benito Lertxundi itxasoari begira. Ja, hemen ez teitu dau, eh? Sin duda. Sin duda. Bai. Osea, eta uste dut dago dana, porque mitiko askotan egoa lagun artean, zinta zuia besti favorituena, ez dakit. Netzako Benito Lertxundi itxasoari begira. Lucía, esa aspertzen, brutala, show, Benito, tío. Ja. Está aquí. Ves, o sea, aldotu tesan de repente ieskide, baina...
Tai, eske Benito gainean nere etxian asko, etxian gurasoen batik eta asko entzun da, no? Tesan. Da beti onda presente eta nik igual jarri naik lanak itxena honi ani bakarrik hemen jo que sé, berritxarrak, zutagar, ieskide, bestial de la moto, baina igual mapete eta jartzen naiz Benito Lertxundi, o jartzen dut Niko Etxar. Bo, Niko Etxar desain beste, baina igual, jo que sé. O sea, Panchoa eta Peio, me flipa, bai, segun ze momentutan. Bai. Ja. Baina, bai, abesti bat, Benito Lertxundi txasari begi. Bale, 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 pixket arritu bera, baina ondo zio, bai, ondo zio. Te dejau de piedra, esaten dara, ez? Pixket bai, pixket bai. Venga, ba. Hemen, txureti behire eneuk. Ze taldekin batea jotzie Gustavo zian. En plan, festi baten, jo, kontzertu baten, en plan, hori... Kartela konpartitzia. Bai, kartela konpartitzen. Zizti, ez da egit. Osa, bakizu zupazatzen dan, gu jogin joan jara urte batzuk, kok esparrerrekin. Eta guretzako... Ya. O sea, ya san, hostia, tomar por culo, tío, ya estás, o sea, se puede acabar el mundo. Ya. Uf, es que orduan, oin ez dakiz esango notzun. O sea, gero bai igual, nik uste dut urtia pasatzen dien einean, ez? O sea, sube gero ez da geixo jo, kontzertu geixo jo, eta bueno, a ver, nik oin hogeita bost urtea euskatu, hogeita bost lastero hogeita zei. Baina, o sea, idoluen eta, o sea, movida hori nik uste dut que se te va de la cabeza, bai, pixkat, ez? O sea, igual dara... Gaztia sala eta nahi dozula zehoz elortu edo zehoz morzo elortu zehoz egin. Baina ez dakit, osea, ilusinua itxen dutzu, adibidez ekainan azken arroken joten dugu. Eta kieraz o no, lehenengo abantzian eta razoskuen, Iggy Pop, Rancid, eta pff, hori... A ver, motibo itxen zaitxu, osea, claro, claro, da una motivación, que flipas, eta super, osea... O sea, ya bakarrik hain izena hundiko festi baten, lehenengo abantzian, bueno, festival hauek gola funtzionatzen dute, ez? Baina lehenengo abantzian eta esto, ba, pff, bada pasada, bada. Ja. Yeah. Baina ez dakit esango nuken talde bat. Bai, igual Social Distortion esango notzun talde bat botatzi harren, eh? Baina ez dakit. O sea, gaur egun nik uste dut ja... O sea, bai postuko sostan, ez? Ba, holan altura hondiko dixera hondiko talde baten kontzertu berdinean o joati o lo que sea, ez? Baina nik uste dut ja behin joten dozula urt joten dutxuzu kontzertuak ital o lo que sea eta zube pixkate eldutzen zoia zen einean ikasten duzu disfrutatzen beste gauza batzu, no? O sea, nire hori jaten doztazu kok esparrekin jo behar dozu berriro jimila zen eta, pff, o sea, aste artean me da igual, boi. Zagizu, domekia me da igual, boi. Ja, yeah, ja. Yeah. Baina igual ahora me has a elegir asteburu bat de Barcelonan edo Tarragonan roteneko lagunekin no seke, eta igual te digo Tarragona. Ulertzen dozu, ez dakit, yeah, yeah. Apresiatzen dituzelako beste gauza batzu, bai, lehen ezin juzdenak, apresiatzen da igual diagido luak pixkat, pues los mandas por ahí, ez dakizela esan. Ja, yeah, bai, lortzea. Baina bai, izango erantzuti harren, sozial distorsio. Vale, vale. Bai. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat, lan norbait nahi dekena ikusi eta bain digestek ere aukera ikusteko. Eta ondio desto dena ikusi. Daukako asko ikusteko Flatliners, mm-hmm. The Interrupters bebai, daukako asko ikusteko. Osa, talde pillo bat. O sea, baina gero igual, es que gustauko gaden ikustia hasta Red Hot Chili Peppers, no sé, o sea, me parece izan behala un puto espectáculo. Metallica bilboraz nintzen joan ikusten azkenian. Eta, o sea, daukatz lista super luze bat. Baina igual bat olan oin momentuan que me apetezka sako da de Interrupters, tío, ez dakiz, eba. Ez dakit, daukat oso un perro eta buruan hori de Interrupters, bai. Bai. Vale. Ikusiko nean berriro igual Bruce Springsteen. Bai, oso gustora. Bai, ez dakit. Horre guziko nahan gustora, bai. Eta gero, ez dakit, igual gustauko jaten ikustia olako talde pixkatotxua, baina lengo estilora, ez? Igual gaztetxe baten edo... Ez dakit, babu un show adibidez lehen zuzenian da un show. Baina nik ikusi nitxuan, ez dakit izan... Plateruena, ez dakit nuzan. Ah, ez atortxu roko baten izan zen. Baina atortxu naurreti Joseben putzu zulon, zara dutzen.
Bai, gaztetxin. Vas a comparar. Claro. Gaztetxia, vas a comparar a un show putzuzulon o a Tortxun. O sea, claro. Vale, saco de gente a Tortxun superguai, a Tortxu bat gainera bere ekimena, baina putzuzulon... Bai, unertzeat, unertzeat. Baina, hala, nik usteko bat ontsi bertan de Interrupters. Vale, ze artista berpiztuko guan? Aukiri piko guan? Zein berpiztuko neban? Bai. Ez dakit. Osa, bai ala bai musikua, ez? Hombre, berez aukera, berez aukeran bai, baino... I, euke, nahi egin bezala erantzun. Baina, ez nahi zazik. Bat, bez? Ez? Ke bat, tio? Hilde dauna, hilde lagatak ikio. Bai, ez dakit. Ez que, ez dakit. No, tesan... Es que está aquí sin jarre adibidez, es verdad, igual adibidiak motorjeteko hau, zela dan, Lemmy. O sea, da gente que da mítica estrella del puto rock, visita destructiva, o sea, eso si siguiesen vivos da como vete a tomar por culo, tío. Gañera. O sea, el mitificasiño hori, el mito izate hori hortan datza. Igual oso nazi xa pensa que era, baina, berpiztuko nituan Ramones danak zuzenian ikusteko. Baina, ez que igual Ramonesen gauza guapo hori behor dago, ez? Osea, bata bakarra geratzen dala. Edo eskorbuto egin gertatzen da berdina, ez? Ja. Yeah. Osea, ez dakit, igual... Pff, ez dakit. Zin, epiztuko neman. Musiko batez anizango, ni de palo. Izango zan, edo nera itxitxa olako zeu zer, baina musiko batez. Ja, ja, ba, musiko batez da aukeratzen, ez dut olako... Ez dakit zer erantzun, tio. Ba, ba, pero igual, bichiri jarraitxuko zuen, nos caerían hasta mal. Ja, hombre, hori... Esan aia, nik galdera haudek beste irabatea galdetzeko, ba, hori igual, klasikotatik, igual, zen gustatzezaken geixo, tiporta, baina, bale, bale. Gozio, hernan, etxio irantzun txarri, hernan, hau este gazterketa bat, esan aia, etxio irantzun txarri. Ez dut dola hartu, bai. De hecho, hola, nik aipatzearen normalin hemen esan ditxibenak, izen dituk iabeti Jimi Hendrix, Kurt Cobain... Hendrix, ez klasik. Kurt Cobain eta Dimebag Darrell, hola, gexenak aipaudina, eta Freddie Mercury baita igual, baino, eh? Freddie Mercury. Ditukela jende oso mitiku, baino, ba, bai... Pero no, manera, izatea, de hecho, lehenengo teori jaten aburura Jimi Hendrix da, baina ez que nik usto dala topikua, bai, ya, yeah. Jimi Hendrix. Ya, pues no. Ya. Está aquí. Vale. Ire, ametxetago gitarri ezein dek. Gibsona. Ah, ya, baukek. Esan, oin emango baina aukerie. Vale, vale, vale. Nik uste baiet. Baina aukiko banu... Osa, obviamente guztoko jaten eukitzea beste amarmila. Osa, atzeko pareta hori petauta guztoko jaten eukitzea gitarras. Gustavo Jaden eukitzia, ba, Gibson bat, Les Paula, Humbucker guapo batzukin, eta izatea Gibson bat, zaharra holan Les Paul custom bat, ez? Baina... ez dakit, ez daukat oine holan gitarra bat kediga, pum. Vale. Nago pixi bat holan un poco curioso, Ken Bakerrak probatzeko, vale. Gitarra, ez da gizeba. Soin azken alizia manabilen zuten talde bat, abeslarixak erabiltzen dituela, berabiltzen dago marka hori. Eta honitzen lagun batekin berrotan berak hartu zebala oindela gutxi. Eta ez dakit, baina bestela ez daukat, ni daukatenakin, desobara, ez dakit, nike Gibson goltop horrekin nahi kuba. Ja, ja, kubriute hauek, necesidad hori. Bale, bale. Ba, hartan horrekin amaitzen guteko, eta hauek galdera sorta hau berrixiek. Oinarte galdetu jat pixket ire guztuk zein din, ez? Dagoen galdetu jat pixket ire anti-guztuk zein din, ez? Orduan, nik esango banean, ik momentu honetan daugekela, ire eskuten mundutik talde bat ezabatzeko aukerie, lan talde bat, eta bere diskografio zua, ezabago indik. A tomar por culo. A tomar por culo. No existio dan nioa existir. Zein aukereko ban. Buah. Hau dek, direktamente galdetzi ze grupo odiatzek. Ja. Odio. Ostia, ez dakit. Osa, literalment, ostia, tomar por culo.
Eta Euskal Herri mailan esan leike, ga? Zena ea... Bai, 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 ez nago pentsatzen rollo, jo que se, rollo Rolling Stones, no, no, no. Ah, bueno, es que Euskal Herri xan ez, baina le tengo un paquete de galetxe, se la dia honek, tío, clavado en un bar, se la da. Maná. Maná. No puedo con Maná. Maná, a tomar por culo, o sea, está aquí Seba, o sea, no puedo con Maná, a tomar por culo. Está aquí Seba, tío. O sea, gente hoy que solo habla del amor y del desamor, tío, yo qué sé, míratelo, tío, o sea, está aquí. ¿Ves? Maná. ¿Ves? Van a quien, bueno. Quien dice, o sea, vengo a ver, y parro, amorru, digo yo, la sé, Maná. De hecho... Era ascotan esando, tío, Maná. De... De hecho, seguraski, guain emendik aurrera, hori, ja, irugarren denboraldixen gatzaude, eta pixket gauzek hobeto zabaltzen eta azteko, nahiz da, hau geho YouTube-en gaitzean isota, hain TikTokea eta Instagramea eta partik iso gotxeat. Usteat parte hau iso gaitela. Abisa hau txeatela. Maná. Maná por culo. Ahí tiene. Da, gaina etiketa. Gaina etiketa. Gaina behasek etiketa, guen, grazioso izango ban. Ez da, hainbeste, hainbeste. Vale, hombre, hombre, hombre. Hainbeste. Eta Euskal Herrian buztigo ditzean bate bat aipatzea, ez nazio ez guzti. Ego igual ez dauke. Igual ez dauke. Bai, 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 baina pentsauen biharko neuke ez dakit. No se. Eski igual hartuko gano igual Spotify holanda begiratu gal, eski ez dakit, baina oin buruz. Adibidez, nik gaur egun ja igual ez, baina txikitan kiston paketien itxuan gozategi. Etxaila zeatik. Txikitan, natxuan pakete bat gozategi, wow, tio. Ipes, tio. Ez, gaur egun ez nintxian desagertuko, Blan, ulertzeiat gozategi dauken yeah. Apil hori, baina txikiten kiston amorru matezia behar, tio, etxaila zeatik. Bai, eh? Ba, eske nik ikosategi epoka baten bai izan komo bat, tío, que kansino. Baina eske asko entzun duen, nik etxian arrabia trikitisa joten, orduan, ja. Da komo asako. Nik Euskal Herri izan, eske estakit baten bat tío lan izan dela komo bat, tío, kaiate, ja. Estakit. Ah, lasai, ez dago erantzun berri. Ez dela, haitxu eta baten bat zolte botako dotzut. Vale. Igual, hostia, igual queda muy mal. De repente decirte, hau ni... Hombre, berez, ez ziku gain gaizki tortzen, ze ja hori, amaitzen ari gaituk, amaika terdi dituk, hasi que hengo txeaten azkenego iru lau galdera, jungo txuk pixket bideratute, ba, gaur egun euskal musikan, euskal eszenan, ik zehose faltan botatzeken, ego irutzezaken, txiet galderi goto estruktura hogeat. Irutzezitek, zuen taldie momentu honetan, eta bueno, azkenego urtetan Euskal Herri mailan dagoen talde potentenetakoa dela. Evidentemente, punk hoi, hoi rock giro hortan, ez? Baino, adibidez, eta hau nik gauze betikoa bat etxeat, ez? Adibidez, gaztea baten oso zailek brigadelokoa itzie. Basegat, ez dala zuen helburuek gaztean sonatzie, beste... Zabai, beste target batena zuztelako ego, baina berez justo nahi zen goguan, tio, ba, kiston jende pilik, kiston jende gazte asko gaitz ezagutza, zeatik ez dauk uste espazio hori, beste talde batzuk espazio hori dauken leku, nes? Lan horri buruz, ze... Horre, ez dakit, aspaldi guk gure artean, bo, taldera, eta, bueno, lagure artean ikusi ginen, ez dakizan zure zuzeneko baten, edo... Ah, bai, bideo bat. Edo zukindako bideo bat, edo... Haura ikusi ginen, eta nik uste dut hori dara, hor reflejatzen da perfect, bo, reflejau zinuan, zukindako bideo bat dara, oza, hor reflejau zinuan perfectamente zera gertatzen dana. Eta ez da iritzi... Oza, bai da iritzi bat, ez, ematen zinuna, zuk, eta nire berdin pentsatzen dut, ez, gaztean beti gara berdin atuten. Baina eske... Bada objetiboa eta subjetiboa liberian, porque eske numerua dare, tío. Osa, zenbakixa dare. Eta gaztea bezalako eta olako jendia, pues azkenian, olako gauzekin neurtzen dago, ez? Ba, zenbakixak, ze puntuta gaino zaren eltzen zan jendiaren gana edo zan zenbateko
ez dakit zela esan, mainstream olako movida, ez dakit ze puntutan arte okasun indar hori ez, gaztien inguran da ikusten da, guke, eta zuke gure taldea jartzen zinun, brigada jartzen zinun adibide bezala, ez? Basala talde bat, reproduzio aldetik, ba, zeukala sekulako jartzuna gaztien artian, ez hori bakarri kontzertu asko eman, kontzertu askotan jende asko sartu, soldautakin, mila pertsonatik gorako saletan, eta ez gare gaztean, zergatik ez gare gaztean, gaztei nik ez dakit, ez dakit zein izango garen arrazoia benetakua, osea, ez geu interesatzen? Bai, baina ez, porque, a ber, interes bat badago, nahi otesan, gaur egun bagare talde batzuk, ez dakit, eurei arrotzen gojaken musika estilua itxen gabizena, eta ez dakit, dauzkogu, hogeita marmila, berrogeita marmila, oienten mensual Spotify batian, dauzkagu kantuak milioi bat erreproduzinokin, dauzkagu bideoklipa milioi batekin, milioi eltzen. Pasa, es una flip, o sea, burrada bada, ni ikusto tenian flipa utxendo. Eta gero sartzen zara eta horre egun guztia gaztean buelta eta buelta sonatzen da bien jendia numero berdinetan da bil bueltan pixka gorau eta incluso berau, edo askoz beberau. Eta nik ez dut esan, ez dut esaten beste talde batek Brigade Loco, edo gure ez dut esanik esango, Brigade Loco baino gutxiago merezi da benik, edo geixo merezi da benik horregotia, ni mucho menos, ez dago esaten merito kontua danik. Baina, osea, ez dutzen nahi meritorik kendu talde horrein nahi dut esan, ez? Baina, como, benetan irrati hori dabilerak usten, egun Euskal Herrixan, gaztien artian dagon, interesa, benetako zera? Pues ez dakit, osea... Nere ustez ez? Nire ustez, trampean, ongo diela, irulau pertsona, talde batzuk manejoko dituztenak edo talde horrekin lan ingo dutenak eta eukiko dute tratu egin da, osea, nik dauka talde hau, pum, sartu ordu hontan, ipin ordu hontan eta hortaz aparte gero presto egon bilasa, ba, gaztea bezalako irrati baten modura funtzionatzeko. Ze gazteak, nik uste dut gaur egungo gazte askok, amala, amazortzi urte ingurua, gaina irakasle izela. Ni baki, gazte horrek ez dute radixua pizten. Ni por el forro, ez dakize zean radixo bat. Gazte horrek funtzionatzen da Instagram, TikTok, eta Spotify. Facebook eta lo que sea. Eta Spotify. Urduan, supreste egon biharza gazteak sare sozialetan daukan estrategia edo modu hortan lan itxeko. Porque zu ez basare prest, gazteak egiten dituan hogei galdera ez dakiz zer, edo ring baten gainean jartzeko galderak erantzuten, edo juteko aztian birritxan ez dakiz zer mobide itxera, pues eske nik ez nahi horregon, tio, nik ez nahi jun gazteara, eta ez da inungo errespetuik falta ikeukitziaren erekin, baina eske, pentsatzeko pixkat payaso nahi itxia dana. Osa, ez dakit nik oso ondo, musikari sentitzen zara, baina, ke kojones haces horre, ez dakit estudixo batutara juten telebiztara eta disfrazatzen edo, jo que se, edo, ez dakit, no se. Niretzako oso lekuzkan pueda, alda nik, ez dakit nik ez dutela gula nurertzen musika talde bat. Ni juneike eta elkarrizketa batin, edo juneike, bo, bueno, juneike jungo nintzan, diskoa eta orkestera, edo lo que sea, edo, jo que se, edo, ba, zure txuketan egin dugun bezalako txarla bat itxera ara, edo telebiztan, o lo que sea, medaria, igual, osea, nire jak kostatzen berba itxia, konturatuko zinean. Baina ez que gero gaztea daukan estilo hori amala hume sortzi urteko jende geixenak hor kontzumitzen dabena, dia bideuak, puntu zakabo. Eta holako mobideak, eta pres basar hori itxeko, pues haiatu ni ez noia, ez nahiz jun bihar ETB-ko egoitzara ring batera higo eta mongoluan hain. Porque netzako mongoluan haitxia da. Baina, bueno, nik ez tonai... Dabe, ulertzea. Azkenin... musikari izate utxetik aurrea horiek gauze batzuk etxea, ozea, merdekela, ez? Komprometi berdekela, enterkomitez. Bai. Bai. Eta aldu bidan momentu bat, igual, zure taldien izango gala gaina undixa, ozea, eukiko galako reperkusinoa undixa, in behar dozula, baina ezken nik ikusten dituten adibide asko dira, zure taldiak ondio ez dauka galako jartzuna undixa audientziakiko, ez? Ez dakit, zure kontzertuak ez dira multitudinarixuak,
zure abestiak ez dira hain viralak edo ez dakizela esan, eta zagitxitxan gauza batzuk, que digo, o sea, zuzen egin zinuen, musika talde batin, eta kontzertuak egin disfrutau jendea guztara arrasteko zure abestiak, edo nahi zinu zure jepetu agertzia Euskal Herriko mobildanetan, eski ez dakit. Ja. Yeah. Ez dakit. Nah, gero askotan kexatzen gaz salva metalako mierda, eski gero más kontaminau, eski la hostia. Ba, pasio jende asko esateikena, eta alde hortatik pixketa doz egon legeat, jende asko esateik hori, telebasura eta olako gauzek, zeatik ez euskeraz, ez azkenin euskeraz dana euki berko genikela eta hori. Ez teat horra asko sartu nahi, baino iruitzezitek, joder, alde batetik, arrazoi edauke bela, baina beste alde batetik, euskeraz dana euki berdia un argumentu horrekin zeatxe baldima batzuk, horrein azte baldima batzuk, igual leku peligroso batea aliatzen bukauleik gaula, ez ba azkenin kaka bakarrik ziok euskeraz. Hore egin ez dira desan nahi gaztean kaka bakarrik claro. Bate benik, baina igual hemen dik denbora batea... Ez, nik, mucho menos. Hemen dik igual denbora batea... Adibidez roten amairu jarri. Baina... Da, hori positibo, baina, bai, nik usate eskusa ezin... Bai, nik usate eskusa ezin dala izan, Ez, inbehar dugu daukagune eredu espainol hori, ba, gurera ekarri. Ez, ere du horretan, ba, gauzatzuk sobra madare, ikusten baitzuk ez eta oskuela ezer da portatzen, ez dugu itxen. Salvame, vale, ingo salvame euskeraz. Ez, salvame da una mierda, ezin, punto. Obetu, ez? Ez dela gero, gure ere du, duko dugu, bai, euskaldun izango da, baina izango da euskaldun puta mierda. Nere ustez, bai. Bai, bai, hombre, evidentemente, bai. Pero hemen... Bai, bai. Igiri, ximande, nire desentea dos natxio irekin. Ego bat egirutzen zitek, eta hau ezagiat, hola plantatzeke, baina, klaro, eta hau ja pixket sakonua jundezio, baina, ETV bazeki hau zein da hon, zango jau horratzi pixket ari xiek zeratien, azken ingaztea ETV-en parte dek, eta zuek etxeat taldeik sistemik ona esango jau, zena egin. Zuen bai kanta eta bai mezua desente hortik kanpo zio, orduan igual horreatik ez dara ez dekain beste interesatzen zuei kobertura hori emati. Claro, claro. Askoz hobeto dek. Itxako interesatzen, no? Askoz, komertzialo, askoz hobidek drogatik eta seksuatik eta modixuatik itzekie eta listo ez. Ez diat esan nahi olako tema bakarrik lantzeienik, baino, bazaki hau olako tema asko lantzeien artistak daudela hor, aitzeien aitzeien talden barru. Bai, garbi dago. Badagoela jende bat hor dabiltzena marionetetara jolasten, eh? Txontxongiotan jolasten, eta, no, esto no me interesa, fuera. Osea, honek kalte egin behar doz, fuera. Honek ez da gure irudisa ondo saltzen, eh? Fuera. Eta behian da bizen asko, eta seguro lanian daren asko pentsauko dutela zuretan ere berdin. Segura asko. Edo inkluso dauzkei argudio obiak, porque pertsonan biziko dute eguneroko tasunia realidade hori, baina... Bero, bai. Bai. Eta ez da interesatzen briga eloko, esenako talde bat pixkate distortziño... Atletik haunde fuertia guadana eta letrak hain zuzena dien saltzia hor. Eta ideia konbat, eta sistemareko ideia konbatibo bat saltzen talde bat, ez? Ez que, klaro. Claro. Claro, ez. O sea, erentzako beste estrategia handi badala hori aukitzia. O sea, beste arma potente badala. Bai. Da, pixkat bukatzeko, eta ja hori laurden gutxi dago, ja maitzen muerko jau. Hau kuriosidea eutxez galdera bezala. Inoiz bialdu dezute zuen singleen bat edo zuen promozio kantu edo diskoren bat gazteara eta jarri ditek? Baldimakik, ez? Ez. Osa, badakit behin gure izena esan zutela, geizki, eta jazta. Abai, nola esantzia. Nola esantzia da? Brigade loko esan berrean, Bridgeri loko. Beretan? Bridgeri loko. Topatzen mod bialduko dutzu WhatsAppetik gero. Xildo. Bridgeri loko. Xildo, tio. Bridgeri o Bridgeri. Benetan. Osea, guke inoiz euske bake ba. Osea, bai igual gurekin jarri die kontaktuan igual, ba, ez dakit,
Madrileko arropa den da, eta ba, pues, bidalin jeu, baina olako movidak edo, ez dakit, Iruñako eguzki irratian egon ginen, behi, ba, pilatzea geu kantua, baina... Eta era ginen, lehenengo diskoakin eta era ginen garai batian olan diskoa, como kartoizko kaja batian, pues, banatzeko bai irrati libriei, sosketak itxeko tabernetan, eta olako movidetan, baina gaztera, keba, pake. Ja, zeuek beste ambientea den moitz izatea, ez? Blan, ez dutela interesatzen igual. Bai, baina, eta... Bai, ez da, gaina nik uste dute... Ez da, gite, igual konfunditzen naiz, eta dakizinak ni baino beto, dakiz seguro, baina... Nik uste dut gaztean ez dutxuela jartzen, korre bat bihaltzi harren. Nik uste dute... Gaztean... Hau, ez da. Ares eta... Hombre, edo txufia. Nik uste dut gaztean ez aitzuela jartzen, Hola, mira ba, bestia guindo, taldeo daukal. No me lo creo. No creo. Edo ikusi dotzu Instagramen hasi zara igotzen dira estaz petando eta jartzen zaitxue, edo zu daukasun manajerrak ja erekin kontaktu dauka, porque beste bostaldeekin indau eta, venga, pues te meto. Nik usteot, konfundituta banago, pues belarrixea eta burua makurtuko eta perfecto, baina dudo mucho. Nik usteot ez haula hain konfundituta. Nik usteot ez haula hain konfundituta. Nik usteot, sartzeko gaztean inungo 000 laguntza gabe eta sartzeko bete-betian, eta sartu gaztean ez nahi esan abesti bat jarri dozte Euskadi gaztean atzaldeko iruretan. Ez, sartu de sartu. Sartzeko inungo laguntza gabe izan-bisa, osea, egondan pelotazo ondixena, osea. Izan-bisa el pelotazo del siglo Euskal Herrixan. Uste dot. Bai. Adibide nahiko... Izan-bisa zutagar bat bere gara izan edo izan-bisa ez dakit. Adibide nahiko garbixena... Igual konfundiduta gare, baina... Ez, baina, nek hori justu goñe esan degen, asko relazionatzea eta dibez Chill Mafia egin pasagoan agin, rollo, Chill Mafia kiston pepinazu josian kantuarekin, eta gaztea, ez batxo, hostia, mena dituk, gazte batzu da euskeraz kantea jena dituk, guazen hau jartzea, ez? Baina, ETS-ek, izen bat esateatik, ETS-ek olago pepinazu emandik gaur egun, bueno, en parte bai, ja izen ba duke belako eta zea, baina azkenik dana errueda. Nik ire kantu jartze baldin maiat egunin amarra aldiz, azkenin ik interes geixo generatzek, eta hori, dana errueda bezala aurre hasi, bez. Claro. Bai, azkenik de hecho uste doia, izango dara, kantu berri bat etarri, ah, bale, bidali jarriko, ustakit, ja izan bila, como, ni me voy a molestar en escucharlo, ez dakizu. Bai. Que gero igual esto ahora, baina ez dakit. No me lo creo. Ba, bueno, ya hemen lagarko, ya minutu eta aia perroi. Bai. Ordu eta aia perroi eta bar minutu. Baina jun aurretik, nahi ideat gitarria hartzia eta joizak zehozen. Hani gire gainetik improvisago jaz. Aze gertatzean. Venga, vale. Ba, espero afinaute gutxi ze bestela. Vale, afinaute zi. Nahi genin. Ezkerrik asko etortzeatik egin eta bueno, zer eixo esan? Gengo bat jugurrumo aztin, datorren azte hartin, geixo eta espero hobeto. Ezkerrik asko, Aleix.
Nerein... Ai, zuri, zuri, placer. Nerein izketan egoteatik. Ba, denetan. Ostena. Eba, noi. Ai, goza, asko, asko, disfrutado, denetan. Ego. Agur, ekipo. Listo.